Ados, agur! Agur! Iepa! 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 Ara, non gaude ba, Lotz? Ba, azokaren batean agertzea espero nuen. Begira, talogilea, guazen beraren gana. Guazen bai! Kaixo, bikote. Ai, kaixo, galdera bat, hau da taloak egiteko lekuan? Bai, hau da, nereak esan dit etortzeko zinetela. Ze ondo, irriketan gaude taloak egin eta jateko. Hasiko gara, zerrekin hasi behar gara? Bueno, zuek nondik ustezu hasi behar dela. Ni bakit, irinarekin. Baina hemen ez dago irinik. Hoixe da entzun nahi nuna. Goazen eta ikusiko irina nondik lortzen. Guazen. Begira, hau da irin errota, hemendik lortuko dugu behar dugun irina taloak egiteko. Hemendik? Errota honek irina ematen du? Bai, ibaiko uraren indarrari esker, harri hauek mugitu eta horrela, jeotu egiten zen hartua irina lortu arte. Hala, ze interesgarria izu. Hai ama, egia, hor dago harto irina? Hau erabilko dugu taloak egiteko? Hori da, Pots, hartu hortik irina eta goazen taloak egitera. Ados, pres gaude! Ai! Santo Tomas egunean, ohikoak dira taloak euskaldunontzat, baina historia luzea dute atzetik. 16-17 mendeetan, Gipuzkoatik eta Nafarroatik Hego Ameriketara joandako euskaldunek artoa ezagutu zuten, eta handik hona ekarri zuten. Hain zuzen ere, arto irinarekin egiten dira taloak. Arto irin multzoari erdian zulo bat egiten zaio, eta ur beroa botaz sortzen da orea. Ondoren, kolpatu egiten da forma borobila lortu arte. Eta azkenik, txapa gainean jartzen da. Itxura honenak dutenak guretzako, Pots. Hori bai, besteak izaskun Xabi Zaun eta nerearentzako, Eraman behar dizkiegu. Bai, ados. Azken urratsa da pausorik onena. Taloa, zuk nahi duzunarekin betetzea. Hirugiarra, gazta, txorizoa, edo badira txokolatearekin jaten dituztenak ere. Ze goxoa! Bueno, eta ze irudite zaizue? Gustatu zaizue taloak nola egiten diren ikastea? Goxoak atzaude. Oso goxoak eta oso interesgarria izan da gaur ikasitako guztia. Orain zue jarri beharko duzu postu bat, Santo Tomasetan. Ez aroa, guri postuaren beste aldean egotea gustatzen zaigu. Jaia bizi eta taloa jan eta jan! Oi, Lotz, non daude izaskun Nerea eta Xabi Zaunentzako egin ditugun taloak? Jan egin dituzu? Bai. Lotz! Zupot bat sentitzen dut, baina ezin izan dio gogoari hautsi, izugarri gustatzen zaizkit taloak. Ai, ate magikoa ireki da gainera. Lotz, ezin ditugu gehiago egin? Bueno, saiezue postuetara juteko Santo Tomasetan. Bai, hori egingo dugu. Mila esker guztiagatik. Bagoaz. Agur! Aio! Oi, eta zuet zer egiten duzu hemen? Ez zineten taloa jatera etorriko, ez da? Ez lasai, nerearen oparia irekitza falta zitzaigun, eta horretara bidale gaitu. Eta nerea, non gelditu da ba? Etxean oparia laguntza dela esan du. Bai, eta gutu nahu eman digu, baina ez dakigu beste zer, jakin minez gaude. Ai, nerearen mesua. Koordinatu batzuk bidali dizkit. Bertara joan beharko gara, ez da? Ai, mugi! Goazen! Handira. Txaron! Zer? Baina. Globo bidaia! Abalda nerearen oparia, zeuna! Xabizaun, horriko behar gara? Ai, ama! Autoritasuna! Guazen! Izugarri izango da! Presa dute! Bagoaz! Ai, ama! Ez zora biatu eizaskun?
Mira laino, txikia. Ai, ama! Ai, Ai. ama. Bueno, polita da. Bai, Bai, gustora nago. begira etxeak ez horretako ematen dute. Zipulita begira hori. Oparitzela egin digun ereak. Baina bera falta da? Bai, nerea hon egon guztela uste zenuen. Izugarrizko bertigoa du baina. Aizue, ez du eman dizuen gutuna zabaldu, irekiko dugu? Noski, ea zerriotzu. Bueno, atxolez baizu nik irekiko dut. Ados? Kaixo laukote. Tira, amaitu da 3. denboraldia eta globo bidaia oparitzeaz gain eskertza mezu bat ere idatzi nahi nizuen. 1000 abentura bizi izan ditugu aurten eta zoragarria izan da hauek zuen alboan bizitzeko aukera izatea. Pots, eskerrik asko urte honetan gu guztiok laguntzeko prestotasuna izateagatik. Beti izan duzu etxeko egoera konpontzeko asmorik onena, naiz eta batzuetan ez diren ideiarik onenak izan. Zure museoa lagunak bezain ondo zaintzen badituzu, ziur nago urrutira iritsiko zarela. Segi horretan. Lotx, zure falta nabaritu genuen demoraldi hasieran, eskerrak segituan bueltan izan zinen. Gogoratzen potxek antolatu zizun ongi etorri festa, ikaragarria izan zen. Ah, eta ez ezaguna astu zure desira bete duzu azkenean. Azten olako esperientzia, Janusekin abestearena, Eskerrik asko abenturak bizitzeko duzun grinarengatik. Ez galdu inoiz zure bihurrikeriak egiteko gogo hori. Segigu alaitzen, mesedez. Izaskun, zer esango dizut zuri, nire konplizerik onena. Fin, aritu zara lanean denboraldi honetan ere Izaz, eskerrik asko zure atalekiko duzun konpromesorengatik. Eta hori ez ezik, aurten maite mindu ere egin zara. Mila esker Izaskun berri bat ezagutzeko aukera emategatik. Badakigu funtsean ogi pusketa baino hobea zarela. Elkarrekin kuskuseatzen jarraitzea espero dut, Gora maitasuna eta gorago. Eta Xabi Sound, eskerrak nire alboan zaitudan beti. Zer egingo nukenik zugabe? Etxe guztian kasgora edukiko genuke seguru. Naiz eta azken asteak ez diren honenak izan, eskerrik asko talde honen burua eta lasaitasuna izategatik. Lagunko jazara. Eta horren adibide garbia da aurten bete dituzun desira guztia. Badakigu musikari ospetsua zarela eta zure autokarabanan birazko egingo dituzula, baina ez zaitez asko urrundu mesedez, zure falta nabarituko dugu bestela. Maite zaitut Xabi Sound, eta maite zaituztet lauok. Tira, ez dakit datorren denboraldian elkartuko garen, baina bada ez bada, pozen oihukatuko dugu azken aldiz. Izan bihurri! Eta eutsi goiari!